Kaixo, ongi etorria, kanguru olimpiadako maila ertaineko problemekin hasiko gera. Geometrikoa da, beraz, oraindik eta zailtasun handiagoa duena. Orduan, 16garrenak horrela dio. ABC triangelua, orain hemen dugu ABC triangelu bat. ABC berdin 40 gradu duen isostelea da. Orduan, 40 gradu ditu eta isostelea da. Horrek esan du, angelu hau eta angelu hau, A eta C berdinak direla. Bi angelu markatuak, hau da, EAB hau, eta DCA hau ere bai, bi hauek, berdinak dira. Orduan berdinak dira, markatutakoak hau eta hau. Zein da CFE angeluaren balioa? Izango litzateke CFE, hau da, galdera ikurra dagoena, pista ematen digute, ezta? Guk hau aurkitu behar dugu. Zer egin dezakegu? Izan daiteke angelu hau aurkitzea, berdina dielako, edo bestela bi hauek aurkitzea, ezta? Hau zenbaden eta hau zenbaden. Honi deituko diogu E adibidez, E jartzen duelako, honi A, beraz hau da A, eta hau izango litzateke B, ezta? B eta B. Jarriko dut horrela, bereizteko, eta hau urdina. Orain hasi behar dugu bitako bat bilatzen. Izan daiteke B bilatzea. Hortarako dakigu hau dela isostele bat. Orain ondo ikusten da isostelea dela, ezta? Angelu hau eta hau berdina delako. Hau da A gehi B eta hau da A gehi B. Orduan, zenbat izango litzateke A gehi B? Ba izango litzateke modu bat, 180 gradu, izango litzateke ditugu 40, dugu horrelako bi A, eta beste bi B. Hau da, modu bat egiteko. Egin daitekena da, kendu 40 eta kendu 40 ezkerreko atalean eta eskubian, gelditzen zaigu 140 dela, berdin, bi A gehi bi B. Eta orain, dena zatitzen badugu bikin, ezkerreko atala eta eskubikoa, gelditzen zaigu hemen 70 eta hemen A gehi B. Guk zer behar dugu? Guk jakin behar dugu zenbaden B. B jakiteko zen behar dugu? Kentzen dugu ezkerrean eta eskubian A. Horra, hemen kentzen badugu A, gelditzeko bakarrik B, eta horrean, hemen izango izateke ken A, bietan, ezta? Horrela. B izango izateke 70 ken A. 70 ken A. Hori izango izateke angelu horren balioa. Horren, E angeluaren bilakon beharko dugu. Baina egokiena izango litzateke nik uste dut hau aurkitzea, beste hau. Adibidez, isa deituko dugu. Zergatik dugulako A eta dugulako 40. Horran, triangelu hontan, 180 dela, atatzekegu hau eta hau. Eta gu badakigu bi hauek batuta dela 180. Horran, hor lehengo genuke. Gu dugu 180 gradu. Eta osatzen dute 40 horrek, A horrek, eta isa horrek. Gu jakin badugu zenbaden isa, horran isa bakarrik usteko, ingo dugu, kendu 40, eskubiko eta ezkerreko ataletan, horran gezegu 140, eta kendu hemen A, beraz ezkerrean ere A. Horran, isa da, isa, 140, kena, hori da isa. Guk ez dugu isa nahi, gu nahi dugu E. Orduan, ze gertatzen da? Gu badakigu 180 dela, ez? Izango izateke, isaren balioa eta eren balioa. Biak batuta. Hau da, biak batuta izan barute 180 gradu. Gu ze jakin behar dugu, ez zenbaden, horran, E bakarrik utzi behar dugu. Horran, ingo dugu, 140 kendu hemen eta hemen ere. Zenbait gelditzegu 40. Eta gainea, hemen kendu behar dugu A hori. Horran zen behar dugu, batu A. Batzen badiot A, hemen ere batu behar diot A. Hora izango litzateke, hori da eren balioa. 40 gehi A. Horran jarriko dut eren lekuan, 40 gehi A. Horren, baditugu behar genitun angeluen neurriak. Hasiko gara orduan.
Denak dira 180 gradu, ezta? Hiru angeluen batuketak. Hori nola dituko dugu? Adibidez, F deitu beharko dugu zerbait. F deitzen dugu. F gehi E dela 40 gehia gehi B dela 70 ken A. Begira, A batutzen, A kentzen, A gabe gelditu gera. Orain bai badugula aukera jakiteko angeluaren neurria. Zenbakiak bakarrik gehitu zaizkigu. Dugu 180 berdin F gehi 40 gehi 70, 110. Orduan, F zenbat izango litzateke? Kentzen dugu 110 eta hemen ere kentzen dugu 110. Zenbat gehitzen da? 70. Orduan, erantzuna izango litzateke D. Erdi mailako problema izateko nahiko zaila, ezta? Lehenengo hau. Ea besteak nolakoak diren. 17. problema. Bartek 1015 zenbakia zenbakien batuketa gisa idatzi zuen 7 digitua bakarrik erabiliz. Hau batuta da 1015 eta bakarrik erabilitu 7ak. Guztira 10 aldiz erabili zuen 7ak. Hasten bat kontatzen 10 daude, ezta? Irudian agertzen den bezala. Orain 2023 zenbakia zenbakien batuketa gisa idatzi nahi du 7 digitua bakarrik erabiliz. 7 erabili behar du berriro. Eta gaina jartzen du. 7 zenbakia guztira 19 aldiz erabiliz. 19 aldiz. Zenbat aldiz erabiliko du 77 zenbakia? Orduan, gukin badu batuketa bat, ematen duena 2023 eta erabiliko dugu 7 zenbakia 19 aldiz. Hasiko gera orduan, 777 zenbat aldiz erabili daitezke? Nik erabili dezaket behin, bi, eta hirugarren erabiltzen badut, da pasanez, orduan gehienez bi erabili daitezke. Horrela, bi bakarrik. Beste guztiak izango dira, edo 7 edo 77. Orain zer egin dezakegu? Batekoa begiratu. 3an bukatzen baldin bada, zenbat 7ko erabili ditugu? Derrigorrez 9. 7 bider 9, 73. Bestela inbarko nuke, 7 bider 19 aldiz. Eta esan dugu, hemen baditugula, 100koak eta 100koak. Jarri barko dituzke denak segidan lortzeko 3a. Orduan, zenbat ditugu? 9. Orduan, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Horrekin, iritsi gera 73ra. Zenbat 7ko ditugu orengoz? Orengoz guaz. 9, 10, 11, 12, 13. 13tik 19ra, zenbat faltan dira? 6. Horan, 6 hori jarriko ditugu. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Batuketa egiten badugu, aterako zaigu. Orduan, zenbat aldiz erabili dugu 77? 1, 2, 3, 4, 5, 6 aldiz. Erantzuna izango litzateke E. 18. problema. 3 karratu grisez osatutako laukizuzen bat agertzen da irudian. Laukizuzen zuri handiago baten barruan. Horrek zesan nahi du. Esan nahi du ditugula 3 karratu grisak osatzen dute laukizuzen bat eta daude laukizuzen txuri baten barruan. Karratu gris bakoitzak 25 cm karratuko azalera du. Horrelako bakoitza da 25 cm karratukoa. Horrelako bakoitza. Horan ditugu 75. Laukizuzen grisaren erpinetako bik laukizuzen zuriaren alde txikienetako erdiko puntuak ukitzen dituzte. Ondo ulertzen dugu. Laukizuzen grisaren erpinetako bik, hemen lau erpin daude, horietako bik, laukizuzen zuriaren alde txikia. Horran, alde txikia hau da luzea, hau da txikia. Horran, alde txikiaren erdiko puntuak ukitzen dituzte. Erdiko puntuak. Horran, puntu hau ikutzen dute. Hau zer da erdikoa. Eta hau zer da erdikoa. Bitan banatzen dituzte. Eta laukizuzen grisaren beste bi erpinek, honek eta honek, laukizuzen zuriaren beste bi aldeak,
Orain, hau dira erdikoak, Zein da laukizuzen zuriaren azalera zentimetro karratutan? Hau nola egingo genuke? Nik uste dut errexena izango dela elkartzea bi puntu hauek, erdia eta erdia delako, ezta? Eta triangelu hau eta triangelu hau berdinak dira, osatu ditugun bi triangeluak, ezta? Egin dezakeguna da horrela, goitik behera egin, perpendikularra, eta orduan, triangelu txiki hau ekarri honera. Eta beste triangelua ekarri honera. Orduan, triangelu hau ekartzen badugu honera, eta horria horrea, osatzen dugu laukizuzunaren erdia. Begu bakigu orduan zenbaden erdia, dira hiru grisaren osatzen duten berdina. Izango litzateke 75 zentimetro karratu, goiko erdia, eta utzi gelditu dena beste 75 zentimetro karratu. Guztira, 150 zentimetro karratu. Horrela bukatuko genuke. Hemen, ikusi duzu bezala, deskonposatzen dugu betetzeko beste erdia. 19. Angelu zuzen batean, irudian erakusten den bezala, lerroak marraztuko ditugu. Hau da, angelu zuzen bat, beraz, 80 gradu daude, eta lerroak marraztuko ditugu. Zeina marraztu beharko lirateken lerro gutxien, 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70 eta 80 gradu balioetako edozeinetarako lerro pare bat aukeratuz angelua zehazten duen balioa lor bateiteke, horrek esan nahi du. Horrek esan nahi du. Hau baldin bada 80 gradukoa, eta marrazten baldin badugu angelu bat, adibidez hau, ni jarriko nuke 10koa lehenengo, noski. 2 marra ditugunez, lortu dugu 10koa. Orain lortu behar ditugu beste guztiak. 20, 30, 40, 50 eta horrela. Nola egingo genuke? Kontuan hartu behar ditugu osagarriak. Ze 10 egin baldin badugu, automatikoki badugu bere osagarria. Hoi zein da 80koa. Orain badugu 10 eta 80 eginak. Orain 20koa beharko genuke. Jarriko nukenik egokiagoa hemen behar bada. Ikusiko dugu posible den, Hau baldin bada 20koa, beraz badugu 20koa, bere osagarria zen izango litzateke. Hemendik honeraino, 70. Baina hemen badugu beste bat, tarte hontan. Hemen ditugu 10, hemen 20, zenbat falta dira 80 arte? 70. Orain hau izango litzateke 70koa. Beraz, hemen badugu beste bat, 70. Falta zaizkigun angeluak dira. 30, 40 eta 50. Orduan, 30 egiteko, nik egingo nuke behintzat errexena erditik, hemen, bi haun erditik. Ze 70 falta zaizkigu. Hor jarri dugu, erditik egiten badut, hau da 30koa eta hau da 30koa. 30koa badugu, 40koa badugu, bai ezta, 10 eta 30, hau 40koa da. Beraz, 40koa badugu. Eta 50koa, behitu, 20koa eta 30koa. Hemen dugu. Orduan, lortu ditugu 3 lerroekin angelu guztiak. Orduan, erantzuna zen izango litzateke B, 3kin egin daiteke. Bideo honetako azken problema. 20. Ondoz ondoko 2023 zenbaki osoen batura 2023 da. Orduan ditugu 2023 zenbaki, osoak dira, komarik gabekoak, eta horiek batuta ematen dute hau, 2023. Zein da zenbaki oso horietako handienaren digituen batura? Orduan jakin badugu zein den zenbaki handiena eta bere digituak batu. Nunbaitetik hasi behar dugu. Orduan egin dezakegu da problema sinpleagoa bihurtu. Goazen pentsatzea 2023 izan beharrian 7 lortu nahi dugula, 7 zenbakikin. Orduan guna behar dugu 7 lortu, eta 7 lortzeko 7 zenbakiekin behar ditugu positiboak eta negatiboak, ezta? Orduan izango nuke 0, minus 1, eta 1, minus 2 eta 2, eta begira ze gertatzen den. Hemen ja 5 goaz.
Behar ditugu beste bi, 3 eta 4 adibidez. Honek ematen du 7. Hauek anulatu egiten dira, eta 3 gehi 4, 7. Bai, orduan, 7 lortzeko begira zein dugun. Nola jakin zenbakiak zeintzu diren? Beitu, 3 gehi 4, 7. Izango litzateke bere erdian dauden bi zenbaki osoak. Orduan, hori ingo dugu. Izateko 2023, bere erdian dauden bi zenbaki osoak zeintzu dira. 111 eta 112, ezta? Bi hauek batuta ematen dute 2023, ezta? Orduan joango gea atzaka. Izango litzateke 1010, 1009, horrela, ezta? Eta hemendik etorriko litzateke minus 1010, minus 1009, horrela, ezta? Konprobatu ezagun 2023 zenbaki daudela. Hemendik 0 arte, 0 sartu gabe, zenbat zenbaki ditugu? 1010, negatiboak. Eta hemendik honea, 1010 positiboak. Eta 0 da beste zenbaki bat, noski. Horra hemen daude 1010, hemen 1010, hemen bat, eta bi hauek. Zenbat emate dute guztiak batuta? 2023. Zenbaki batuta emate dute 2023. Orduan, zein da zenbaki handienaren digituen batura? Orduan, handiena da hau, 1012. Batutzen baditugu bat gehi bi, da 4. Ondorioz, erantzuna da A. Eta horrela amaituko gentuzke, maila hartaineko problemak. Bideoa lagungarria izan zaizulakoan, beste bat arte. Agur!